Ondo etorri ikusentzuliok, ondo etorri Galdegazte saiora. Bosgarren denbora deixan aurrera goiez ja eta denbora gehiago galtzeke, goazen gure gaurko elkarrizketatua aurkeztera. Pelota ez dago olako ulertzerik Bergaran, Reyes Azkoitia barik. Haupa, Reyes, kaixo, Kaixo. Hasteko eta behin, eskerrik asko, gonbidapena eta ikaslien eskaera erantzutiarren. Suposatzen dut, politxe izango dela, ikaslien galderak eta erantzutia, edo? Bai, gainea biloban gelakuek die eta, niretzako, bai, ore bat, aukera izanan euri, ba. Bai, zalantza barik. Ondo, gaurko gure protagonista Reyes Azkoitia izango aldi berian, baina baitxa ikasliak nola ez, Reyes eberak aipatu den moduan Bergarako Mariaren lagunti datoz, Amaia Zabala lankidea be egon daurekin, ezagutu ditzagun hobeto, aurrera, bidea. Ongi etorri kuadrilla, zer moduz, pixkat urduri, lasai, nola zaudete? Pixkat urduri. Urduri, ez da? Bueno, normala izaten da, orako zerbait berria egiten danean. Goienan egon zarete inoiz? Ez. Lehen aldia da. Bai. Eta zuetako norbaitek hartu du parte telebista programaren batean? Ez ikusita inditzu, baino parte hartu ez. Bergarakoak zarete, Mariaren lagundia ikastetxekoak eta Bergarar bat elkarrizketatuko duzu, Reyes Azkoitia. Pilota zaleak zarete? Bai, erreklotan ikastoran bai jolasten du. Baina ikusi eta batzutan. Zuek seiko taldea zarete, zuetako 3 errealizazioan egongo zarete eta beste 3 kazetari lanak egingo ditue. Nortzu zarete kazetari ibiliko zaretena gaur? Ondo iruditzen bazaizue, badakit prestatu duzuela aurkezpen bideo polit bat, Reyes Azkoitia zergatik aukeratu duzuen esanez, eta horrekin hasiko gara. Kaixo, ni Beñat naiz. Ni Adrian. Tani Mai. Eta Mariaren lagundiko DBH-iruko ikaslea gara. Gu gure edizan oso garantzitsua da, eta asko maitxe jaun emakume importante bati ingo jau entrevistia. Reyes Azkoitia. Reyes, ikusi duzu, aurkezpen bideo politx bat, ez da ikasliek asko maitxe zauela esaten da bena, ez da, suposatu dute, berba politxak edo? Ja, bihotza saltoka hasizat, hitzoiek entzun da, gaina hauek handik, bai, oso politia. Ederto. Bale, galdetegi, galdera sorta luzia prestatu dutzu, baina hasiko naz ni lehengo galderatxua. Ja, sola luz pilota txapelketa bukatu berri dalako, eta badakitelako, gertutik jarraitzu duzula txapelketia. Zelako maila gonda, aurten? Maila ona, pelotarixek erakutsi daren maila ona izan da, partidu danak ez di izen berdintzuak, baina irabazi dabenak beti maila altu emon da irabazi dau, eta gaur egun afizionak mailan da bizten onenak pasau dira. Final honetan egon da, lehenengo partidu bastante nivel hau izan da, baina bigarrenian tanteuek ez du esaten bi pelotarixen artien diferentzia hori dauenik. Irabazi zuena Salaberria, dana perfecto egin du, eta bestiak salduta ebili da, baina bestia Zuizarreta da, punta-puntan da bilen pelotarix. Eta ez ginen espero izan inundik inoa, hori diferentzia hori ongo zani markadorian, esaten ginen final hau izan behar oso berdintzua, orekatua eta gaina ona, bisek oso teknikoki maila altuko pelota ize dileko, fizikoki oso onak, eta, eta gaina 6-2 irabazten juntzan, junda galdu duna eta bestiek hogeitanto segidan egin ditu, Oso, ikuskizunan kalte, kasu horretan. Marka hori berdinduta jutiek beti ematen dago, lehia puntu hori, ez da. Zalantzabarik ikasliek galdera luzia hainbat prestatu dituzte, eta nola ez pelotan bueltan fango da gaurko elkarrizketa hau. Zer emundutzu eta zer kendu pilotak? Kendu esango nuke, ez ditela kendu hola, zer, momentu baten igual, familiko zehosei ez jarraitzie, oin adibidez bilo bat, da bizte futbolian da, eta igual bilo bat futbola, eta nik herriko pelotari batek igual finala, eta ara juti, eta hori, baina hola ez nuke esango kendu gauza garrantzitzu asko inditenik, emon izugarri. Emon izugarri. Kontau zinala. Ikaslien txandantxe. Eta zuretza zein da pilotarekin daukasun lehenengo oroitzapena? Lehenengo oroitzapena txikitan, nire anaieke 2 pelotarixek izan die, bat profesionaletara heldu zen,
eta bestia afizionote bastante ondo bilizan. Orduan ni txikixan itzenien, nire etxindana mutil ezeren. Eta pelotan haiek ikusi eta balelen goroitzapenak, nire usoko Elizpeko frontoi txikiaretako pelota barru zaioek, hori bergan, barru zatezakoan, kanpo kaleak erzatezitzekon, bai. Eta noiz eta non hasi zinen pelota modu serioago batian jolasten edo? Bueno, nik pelotan jolasten serioki, behin hartu. Izan zen, semie 8 urtea aileu zanean, pelotan egite zuen, eta jute ginen barek partidu jokatzea alde batea o bestea, eta ze gertatzen zen, gero partidu gautengundak beti pelotan egite ginen. Orduan jentia harritu itxezan, zenutikoen ama da eta pelotan da. Hortik hasi ziren, igual jaialdi benefikon bat, pintzen, ez dakit, gurutze gorrixen alde, askoitin nion da gare, bergane azpazen alde bai, eta hola, bestela jaixetako ze baten, nobedadi pentsatzen zitelako, andra bat pelotan ibiltzia. Nik uste hortik ertendako zea dela. Eta zeinek bultzatu zotzun kirola hautatzera? Ni pentsatzen dut, lehen esan dutena, etxeko giruak. Etxean nik 6 nahi nitu ni bakarri nintzen eska, eta pelota. Eta aurrera jarraitziak? Aurrera jarraitzie, azkenien iziten da, gauza baten sartzezea, nik konturatu eri sartu naiz. Konturatu erik. Nik uste dut, semie pelotari espazan izan, igual ez nintzen hain sartu izango. Pelota beti biziko nuen. Baina horrek nik uste lagundu itela, semie pelotari izitie horri izan dela bultzatu itena, publikoki pelotan ibiltzea gero. Neskatiletan ibiltzen nintzen, baina. Eta zehatxik pilota hau da, zer deitu zizun atentzio gehien pilotan jolasteko? Gustatu iteziten, ez dakit zerek hola erantzuteko zek geixo gustatu iteziten. Eta egoki xamarra nintzen, hori pentsatzen hori nintzen. Nahi ere irabazten nintzen, gero profesionala izan zen, irabaziten nintzen. Eta guztiot horrek. Errestasuna nulako, kirol hori itxeko. Baloiare asko gustatu izan zen, baina pelota desberdin, lehena. Argi da horreiz, pelotak harrapa hori zaitxuela, eta ikasliek galderak prestatzia eza parte, indau biolako dokumentazio lan bat, eta sorpresatxo bat badaukia. Pelotan, utipuri pelotan ebili, eta gero behar pelotan afizio lan dut, behar ikusko gero eta zazpiotekin, eta behar duen zertu da. Baina, Bueno, Reyes, sorpresa. Tenemos sorpresa. Nula espero. Pelota, bizimodu moduan dokela, zure zuna rakola gaitortzen da. Ez nula espero, ibeak ez du bine pegaik bine, nik beti esan dut, baina zenarra beste erabateko izan mazan iz nintzen horri biliko. Ez que, gizonare berezik izen bia da, bere Andrie hola lagatzeko. Ze, nik entzun ditut kriston lorak, baina nik garbi neukan bere Andrie izen bazan hor zebilena, guletzi jola lagako. Eta hori beti garbi eukido eta beti izan baina da, hain da timidu, hain da ez du espresatzen beti ekintzaken erakustu izu, ze gizona dan, baina espresatzen ez daki, hori izan. Zeona, politxa. Hori... Ezi jo no espero eta unkiten jaku, Reyes. Ez da, nindik inoarez. Beste zer gauze bai, baina... Baina, ez da. Goazen pelotak jarraitzuko eta dela gutxi, albiste izan zarelako, emakume Master Cupen parte hartu dozulako. Nolako esperientzia izan da, parte hartzia bere txapelketa horretan? Hori, lehenengo banakakue jokatu ginen, baina uste ginen binakaku zala. Nik alabakin konplize bezala hasi ginen, alaba bisek beti txintxatzen, bat alaba sarrena beti da, ez dut jotela antzemoten benetan brometan da bilen, eta beti izatzen, ama apuntatzen gu bisok apuntatzen, zema gutxio eta beti holan ibiltzen zen. Orduan, ikusten nuen txikixea igual, jasonen, galdetu inizan, jasonen ze, jokatzen nahi duzu eta, zurekin izan ezkeo, hola junginen, binaka salakun, eta gero txapelketa zen banaka, eta ostra. Horria aldaketa. Kriston, gero pentsa guen bihar. Bueno, jazta, apunto gengo geha.
Eta gero, hori, banakakue, hombre, ni esan espero egin duten besteko rekorridu eteik, beak etzun lehenengo kanporaketan geratu zen kanpoa, baina normala zen, ni geratzire normala zen, igual suerte gehiago eukin nuen, eta gero binakaku kriston alabakin, bikote egiten, gainea kanporaketa pasau, lehenengo partidu bat irabazi, eta nahi nuna zen protagonista pixka bera izitie, eta irabazi ginen partidu horretan bere protagonismo eukizun oso importantie, ze 17-14 galtzen goiatzen, 18 zen partidua, eta 15. tantue eintziuen galdu zen erak, baina gero bi sake hileran sartu zituen alabak, oso sake zortzak paretara, eta 17, eta esaten nuen, bueno, nik nire buruen, ezin importa altzi, baina 20 saki falta ez da hilein, behantzako. Berrez, hirugarrena josun berdin paretara, justu jaso zen, gero bukatzeko aukera euki ginen, eta irabazti, baina neuk irabazti baino berat gaina protagonit, hori zean zen, kristona. Tozu astuko, ez da hori? Kristona. Noiz behit pentsa oso alba pelota lagatzia edo ez dakit arazoren bate gaitxik edo. Oin esan dut, azkeneko indarrak hor laitut. Nik kriston paliza geruan ditut. Kriston paliza baina, eta gozatu asko indo, baina ez berriz txapelketan da apuntatzeko eta ez. Alabai, nik esan dut, zu, ni botilera jongo naiz eta zu, laguntzen bai, baina ja jokatzea ez. Mobitzen da asko kostatzen da. Eta hasieran, afizio edo lanbide bezala hartu zinun pelota? Afizio bezala, hasieran eta bukaeran, nik afizio bezala. Bizi izan dut hori, bai. Eta noiz baiten eukidozu oztoparen bat pilotan jolasteko bakarri emakumea izateagatik edo lago zeuze? Behinez, esan dut, ikusi duzu zenarrak hori izaten badau, etxien nire umiak beti animau nabe, pelotan jokatzera, eta kanpuenen nik ez dut behine. Eta gauza da, jokatzi ez aparte, Bergaran 30 urte entrenadore egon naiz, eta nire direktibako dana gizonak izan die, eta beti sentiu naiz, beti maitetu sentiu naiz pelota munduan. Zaleiko horre igual aitzindari bai izan zarela emakumezko pilotaren, pilota emakumezko ikuspegitik edo defendatzeko, o sustatzeko, ez eraike, aitzindaritzan baukezu zure burua? Bizaleke niri andra bate baino gehiok esan die, zu gizonezkoen mundue, totalmente gizonezko mundue dala hor ibiltzen jakiti eta balore hori eukitzi eta emakumezkoek bai komentau izan dibe hori. Nik gizonezkoen aldetik eta nik entrenat juten mutileken ikusi nahi bat gehiago. Sekule ez dabe. Oso ondo, ikasliek alderez aparte esan dugu moduan, beste sorpresatxo bat prestatu dutzue. Laguntzen duzta pilotako gauzekin, eta bai, itasun asko muten duzta, eta patxito asko, eta da guapa, eta prestatzen duzta ganariza juteko batzorian esko lara berago, eta jolasten dut pelotan, eta partizian, eta kartetan. Majada, eta guapa da, eta bakarillona, txokolatina da. Bueno. Argi eta garbi, asko maite zaitxuztela, eta argi eta garbi garatzen da, ez, politxa? Oindaki nundi datotzen hau edanak. Oin. Sukaldari moduan pelotari moduan baina argi geratu sukaldari moduan janari ederra prestatzen dute zuela, zure familixako. Entzitu burruka errak, ez pentsau. Burruka errak entzitu baina bai. Ez, hor jateko eta burruka ikutzen zuen. Egun bateko menua gehiago gustatzen, egul beste bateko baino, eta horrego xu prestatzetela esan duen horre gainea, baki trampa egiten, erki. Eskerrik asko, mama, holako pertsona hona izatea gaitxik. Eskerrik asko, mama, maskari honak prestatzen doztazulako. Eskerrik asko beti egotea gaitxik horra, mama. Agura, mama! Agura, mama! Bueno, argi dau, hola zaren moduko izateak eta beti osa zelako asko maite zaituztela, ezta?
Bai, ni behin bez ez naiz izen pagak emateak eta nik esateko niri maitetu irbain, maitetu nahiela, naizen bezalako izaterren, da ez pagak emateizitelako, hori galdetzen maizu behar esango gabe. Naiz izen behin, karamelu gehosi, pagak. Baina beste erabatera, beste erabatera. Pentsatzetelako hola izen bia dela, ez dela ino irabazi bihar, pagan bitartez, o karamelun bitartez, edo hola. Lehen esan detanan, senarrak, ez hau iz politiekin da zeuko, baina ekintzakin. Ekintzakin adierazi dutzu, urtez urte. Oso ondo. Oase, Beñat? Eta zergaitxik uste duzu adin batetik aurrera pilota usten dutela jendeak? Bueno, haiten da benean maila altuko kirola, profesionala adibidez, urtietan beti makaldu itxezea. Orduan, lehen saso baten igual, 40 urtea eta jute ziren, oin gutxi aliatzen di 40 urtea. Hori da, azten dienak oin gazten dienak gero eta gazti behiri azten. Lehen otala urtekin da debutatzen zeben profesionaletan. Gaur egun danak, 19, 20, holan. Orduan, ja salto ondixe da hortik eta 40-ra. Badare, kasu batzu, bat itin 40 eta ez da gizan batekin ertiro zan. Aimarreia 40-ra doia, baina Barriola erretiro zan 36-ekin, eta ondo zean honen diokan. Baina berak etzun ikusten bere burua lehen mailan jokatzeko, eta nahizun laga, bere maila horretan. Orduan, dik usteot, dala gorputzak azkenian, ez dula emoten, eta 10-ekin ematen dizun hori 40-ekin. Hori usteot izango dala. Zuk ondio jarraitzen zu frontoira eta juten, ez? Bestela, nahi biziko. Ni frontoin ez banaiz egoten zango gabe dana gaixoi da. Nik juten naiz entrenamentu ikusteare bai, Azte egunean entrenamentu ikusteare, lagunekin kafi hartzen egon banaiz, are gitxea doizten ni beti frontoira. Tan kiku batean, pixkat ikusi eta bai. Eta zure ustez zein izan da zure karreako lorpenik handiena, zuretzako? Pelotan? Bai. Nik usteot herriarteko Gipuzkoa, Euskadikure irabazi ginen, eta berez titulu altuago da Euskadiko, baina Gipuzkoako herriartekoa. Hori izen zan. Hori 2009 ari zezan, ezta? Bai. Zela goratzen duzu? Aurten 10. Hori ondio, ondikene... Amarkada bat bete da, ja. Ondikene, da bertzu kantau nixelako, 2009ko txapelduna zeate, bestela nintzen akordako urtia. Claro. Hori, ondiokane akordatzen naizeni momentu batzukin da emozioen hau naiz. Da, ezin da esplikau, hainbeste jenten posa, frontoien mutil gaztearek ala ikustia. Gero, bainotara jonginen bazkaltzea, nagusi batzu nehar ez da. Gero, berregara etorri eta, berregaran zertzan, autobusek ITV ertentzion handik plazadana baite behar da, udaletxea iso eta, ezin duzu deskribatu eta gogoratzen naiz, gero bera bajau, karo, eluzun jaixe zien, alabak eta etzien jun frontoira, eluzun jaixetan parte hartu bertzebelako. Batzaldeko horra, residimentu horretara bajau zien, eta jaxe honekin zehun nintzen nian, hauen lagunen amakin, nehar baten eta Johannes Euskan, indala 10 urte, 4 urte. Tarek esaten, abara mama nehar zeitik itxezun. Eta esplikatzean nehar pose zeitzala batzuten. Hori, izan da bere, ume kutxune txikizena, ume kutxune bere hain goxu eta zea izan da, bestiek dien maz, beste zarrena, maz. Beti errazo unkitzen naiz arekin, eta arekin zehun nintzen nien, ez zin neharra. Egun dana neharrin beri pasau nuen, eta baina hola. Eta kaumi txikixak galdezka, hori akordatzen. Poses behi inaldara negar, ez da? Hori oso posi da, nehar batzuten poses egiten da. Oso, ondo. Eta, gehozu hola inoiz referente bat edo... Pelotan neska bezala? Bai, ez da. Zu izan zara kasu referentea. Neska bezala ez jokatzen, nerekin batea eluzun ibili die neska banertzen mehala da edadekuek, adinekuek eta jokatzen da. Baina nik goiti neskaik ez dut ikusi eskuz jokatzen. Gero bai, gero ikusi ditut. Honen Master Cup jokatzen aurrien da bizten horiek eta bai ikusi ditut, baina bestela ez dut uki. Guazen, zure gertuko batzuen gara beldu die, eta anekdotatxoren bat badukie kontatzeko ikusi daigun.
Bueno, anekdota bat, amakin, nik, beti, amak eukido beti, gazte itxuria beti, gaztia da, baina beti gaztia egon dago. Eta, gu askotan, 15 eta 16 urte da amakin goia zenean, beti, aizpak emoten da zu, aizpak, eta emoten zen hain gaztia da, hain umiak baten, nire familixan goia zen aitxa, ama, eta 3 umiak, txikisa, 10, 11, 14 urte inguru hortan, eta jominan Arantzazura, eta Arantzasun nire aitxan gaztetako lagun bat ikusi zozkun, eta gerturatu zen, eta esan hortzan aitxai. Laurak iriak ditxuk! Pentsau zeba, laurok anai arrega ginela eta bere umia ginela. Zer bolitza anekdota hori. Bueno, ikusten dut gizona lotza egin da, esplikau bierni Andri nintzela, zan antzulan basarri baten, era lanin ibilteko basarri bateko Andra izona, horren laun esan du, baina... Beti ekidozu gaztia hoa izatean itxura hori, beti ekidozu... Honek ala basarrenak egin askotan, esan dugu, aizpak ematezu. Basantzizuen hori, ze batxi, laurek, euriek, eta ze lotza pasau zitun, esateko bat Andri, Tarrekin dut, gero bat. Zer nian gana behar fango eta beste anekdotatxo bat badauko. Nire behin txikitan, okiko nitxuan, 13 urte o 15, tolakon bat, nahi ondo akoratzen. Jungintzan pelotan jolastera San Vicente Arana herri batera, Araban, eta zan herri bat frontoia, elizia eta 2 etxe zeuskana inguruan. Eta jolastu neban partidua, 2 arabar eta beste eskuriatzeko beste batekin, binaka partidua jolastu ginean, eta dutxatik bulteu ginean, nire ama zegoen barruzka, han beste batzukin, eta tanton bat galdu egin zeban, eta bota zeban, maldizino erdin bat bota zeban, eta nire kontra jolastu zeban batek esan zuztan, joder, cualquiera se casa con esa. Hori, akorratu zara? Honek 16 urte, orduan, hori izan ziola, cualquiera se casa con esa. Eta honek izan ziola, pues, mi madre ya se casó, o mi padre ya se casó. Eta junginen behin Piero lan errixe, ez da gizela dan, han partidu jokatzak unitzen da honekin mutikua 8 urte edo. Eta, bueno, hilobak intorzea eta, semia eta. Baizea, semia eta. Bai, semia da eta. Esan sinisten, eta esan izan, galdetu bera izein gan ama. Ire ama zein gepata, hau. Ezen sinisten. Bueno, txikixa izan naiz da, txikixa esaten da beti gazte eman nago erostak izan. Da, beti gaztiak egin naiz da, gaztiak egin ibiltze horrek, nik usteok gaztetu itxizula. Pentsatzeko era eta dana, pentsatzet, Bai. Eta zu baino lehen hau zagozu, zua nahiak eta ibiltze ziala pelotan eta... Baina horre baino aurretik edo, zegoan beste familiakoren bat eta pelotan eta hiltze zala? Ez, nik dakitela ez. Ez, gu basarri bateku geha, eta orduan nik bizitzako basarrixe da, nire basarrixe. Gure aldemenien zeon, nire anaiekin bateako mutil bat, pelotan oso ondo itezuna. Itxin ez zizuen lagatzen. Arek, askoitin herri artekon parte hartu eta gero profesionalak izen zinak aldazabal biharnetio iraz itxezizuen. Eta jungo zan tranquilamente profesionaletara, baina itxin zizuen, basarrikuek eta basarriku beti izate ginen maz. Bai, eta nire aurretik etxian, ez da, tioik erola, ez da, ezautzen pelotan jokatu. Eta pelotan hasi zinean, zure kabuz ikasi zinuan edo norbaitxek erakutzi zoltzen? Ni pentsatzeot, nahiek ikusitia hasi eta, bai. Ez da, batzutan etxi maldi maguzu referente banik nire semia adibidez, hori 4 urte zeuzkenien daia, 2 botera itezu, baina pelotan itezuen sekulako estilukin eta dotore. Itezuen, orduan etxi ikusitia mozu pelotan jokatzen, aparteko ikaskuntza berike, nik uste egokitu itezeala, gustatzen mazatzu. Eta zuzela iago dezu, jokatzia partiduak edo zuela gurekin entrenatzia eta? Hombre, oin, entrenatzen. Ja partiduek, ne launekin baldin maie, baina kontraixo horri bilitutan hori egin, Lehen partidu jokatzia gustatzen ziten. Lehiakorra izan, beti, osea, Daniel, ni horre zanduna kartetan egiteula amamakin,
ez dixo lahatzen irabazten, albalduna kartak ikuste, izkot mehu irabazteko. Bai, gustatzea, lehia hori gustatzea, gustau izan beti, bai. Eta pilotaz aparte, praktikatzen duzu beste kirolen bat? Ba, hori gaztian itzenean, honek gumie txikixe zerien da, futbolien dara, ni erokin batea ibiltzen ditzen, igual. Eta petzetan, señor Reyes, pelotan, elduzaren lekura helduko zinela, esan gure dut, 30 urte entrenatzera Bergaran, alako helduko, ja erreferentzia bat izatzera Bergara, helduko zinela, espero zinun. Hori izan, sekule amestuten gauza bat. Izan da, etorri dana, hone izan dixetana, konturature inberik sartutakua, Bergarako pelota eskolan sartu nitzeni, ez da gehi, zemieke 14 bat urte zintxula edo. Direktiba lehengu laga itezula eta 8 guraso proponio intzuen, guraso matzu sartu biako zate eta 8 guraso sartu ginen. Eta, karo, nik lanik ez nunez eken etxetik kanpo, ordutegi zaola nekuen. Eta herrixen zela ez ginen bizire, beti kotxiekin umien bileta etorri, merziten nintzen, orduan frontoin egoten nintzen, hemin entrenamentuko eta ikusten. Eta gehatu ziren gu direktiban sartu behinen gu nahi zen ginen jokin etxani, eta hoxe maiz zezeaga ipini monitore. Eta, bueno, lehenengo, bai ez bezalare esan ziuen, eta jokin etxani urte bete baten ibilire inzan. Zezeaga etzan behin behibili. Eta, jokinek esan zuen, eta normala pentsatzezat, karo, ez da berdine 8 mutiko hartu, eta horrek entrenau ero baldin baduzko etxo 16 eta danakin batea lan espezifiko egite ezin duzuen. Horren laga hain zuen, eta mutilegan bakarri zeren, holaxe ikusten egoten nintzen, da batien laguntzea ero sartu, eta kontuatu egin berik ja entrenauren nintzen. Eta 30 urte. Eta gero 30 urte, bai. Eta noiz erak izin nuen ja jokatzeari laga eta entrenatzen hastia? Nik jokatzen ez naiz ibili, ni entrenatzen ibili naizen denporanea, jokatu ditut partidu hoxek, entrenauren izen naizen bitxar denporanea, partidu hoxek jokatu ditut, baina nik ez dut euki behin, kompromisoik partidu jokatzeko igual izatezen urtien 3. Osa bai. Eta zure ustez, lehengo pilotarien kopurua eta oraingoena berdina da edo zeo saldatu da, osea, kopuruan, aber gehiago dauden edo gutxiago. Eskolan ikasle bezala nik usteot gehiago, baina gero profesionaletan da kopurua asko bajau dabe. Lehen igual eukiko zikuen enpresa bakoitzen 40 eta oin, ez dakit dauzken 23 edo hortizi erusteo da biztela. Ja, denbora agortzera doia ikasleok ekipo, osake guazen apur bat benetan galditzen gure dozur hori galdetzera, bale? Azkeneko galderatxo hori, venga. Zenbat bergararrek ikasi dute pelota zurekin entrenatzen? Zenbat pasau die. Hori ezin dozu mau. 30 urte nio naiz eta berrixek urtero hasiko zien, gutxien hasi dien urtiene 15 bai, 100 ingurun beti ibiligea, baina 100 ez die, aurtengo 100 eta aurrengo urtien 100 berri. Ez die, urtien 10-tik 20 gehitu. Eske ezin do kalkulau. Matematikan ere burua. Horretako bat Reyes bai Beñat Rezusta, izan dela, zurekin batera ikasi dagoena, eta gero profesionaletara jauzi dagoena. Zure ikaslerik onena? Eta Iker Muramendiara profesionaletara izan dakua. Placer bat, horre bat izango da zuretzako hori, ezta? Netzat eta eskola danantza. Nik uste dut eskola danak hori bizi izen dula, nire antzean. Ni igual gertukotasun gehiago behar inauki hotelako, baina nik uste dut pelota eskolako mutilen irabazeiteko zea horiek eta direktiba danak bizi izen ditula postasun onduizekin, eta gero errexe behake bai, baina egixe da, netzako Beñat horri ikustie, eskolatik gerten dula, netzate postasun onduize da. Ni geixen posten hona izaten da beti, eskolan eukidon giro hon hori. Ze hori ez da kludanetan, mutilek txikitik eta ondirainoko harreman hori ez da egon. Da ni horrekin geratzen zara. Horrekin geratzen naiz, bai. Eta zuzendaritza aldatu da, berritxu da, eta esku honetan itxi dozu, ezta? Bai. Hori izen da, beste postasun ikira erxe, baina neurekin pelotan ikasten egon dienak, kluben ardura hartzi eta hori da, kriston posa, kristona, bai.
Ba hori txikou, posian itxikou, eskerrik asko Reyes, eskerrik asko ekipo, oso elkarrizketan politxan, bidizioak ederrak urten dielako, eta zeuek ikusentzunok, urreko astean beste gonbidatu bat ikuko dugu, ordura arte.